Bueno, Asier eta Maider, zuek bertsolari hasiberriak zarete. Hilabete honetan, 4 bertso saiotan kantatu duzue, dirurik kobratu gabe edo ordainduak izan gabe. Gaur, musutruk edo kitorik kantatzeko beste dei bat jaso duzue. Zu, Asier, joateko prest zaude, Maiderrek berriz ez dauka horretarako asmorik. Arro esan da jende aurrean, gu bertsolariak gara, baina oraindik on izatetik gara beldarre dolarba. Kobratzearena oraindik denez, guretzat larreiko karga, bertsolaritzan denean bezala, esperientzia hartu behar da. Bertsolaritzan denean bezala, esperientzia hartu behar da. Esperientzia lortuko dugu, guk kantatzearen bidez, baina soldatainik ezin diot gehiagotan egin iez. Guk oso ondo kantatzen dugu, guk gure bertso txikiez, gaztelumendik kobratzen badu, Asier guk zergatik ez. Gaztelumendik kobratzen badu, Asier guk zergatik ez. Gaztelumendik publikoarengan, begiak ditu hiltzatu, eta momentuz ezingo digu begitara begiratu. Eta nik Maider zuzendu behar, zaitut ta orain parkatu. Jendearen txalo zaparradagaz ez aldo zuk kobratu. Jendearen txalo zaparradagaz ez aldo zuk kobratu. Bai kobratzen dut baina dirua, jaso ezkero asko zobe, 50 eurorekin ja poztuko nintzake doble. Diru pila bat irabazita, diruan eretzat gorde, zuk segizazu zure bertsoez, humiltasunez da pobre. Zuk segizazu zure bertsoez, humiltasunez da pobre.